Azken ukituak emozioz beteriko bidaia bat egiteko. Gaurtik hasita, hilabetez egongo dira Odeiren irudia zabaltzen eta historioaren berri ematen. Dena dute prest, baina alde egin baino lehen, Galdako zarrak izan dituzte ondoan. Galdakoko herri guztia lehenengo momentutik beti egondala gurasoei eta lagunei apoiatzen. Deki indarra eta hori, bueno, dana bartzeko eta gu euregaz gauz. Belgikako hegoalderaino iritsiko da autokarabana solidarioa. Frantzia, Alemania eta Holandarekin muga egiten duten herriak bisitatu nahi dituzte. Odeiren aldeko mezua ahalik eta gehien zabaltzea da helburua. Komisaldegiak, jantoki publikoak, okupen etxeak, hori be bisitatzea, ze hor badago jendea ez dagoena kontrolatuta eta baliteke Odei olako baten egotea. 30.000 kartel, esku horri eta txartel egin dituzte bizitatuko dituzten 300 herrietan banatzeko. 10.000 bizalde baino gehiago dituzten lekuetan bideo bat ere erakutsiko dute. Aurretik 5.000 kilometro inguru daude eta gaur Galdakoztarren kemena eta agur beroa jaso dute. También tenemos un pequeño stand donde visualizar vídeos y dar a conocer con música los poemas y las canciones que se han hecho por este caso.